Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu zelan kalkulatzen den funtzio baten azalera x ardatzarekiko, baino bi punturen artean. Kasu honetan, x berdin 0 eta x berdin 3 puntuen artean. Hartu dugu x berbiken lau funtzioa, ze aurreko bideoan erabilitako funtzio berdina izan da, eta orduan ja badaukagu parabola irudikatuta. Jakin gure badozu zelan irudikatzen den parabola hau, ikusi mesedez aurreko bideoa ora saltzen duteta. Orduan, esaten didate, parabola honen eremua x ardatzarekiko, baina 0 eta 3 balioen artean, bai? Orduan, lehenengo kokatuko ditugu 0 eta 3 balioak, begira. 0 egongo litzateke hemen. Eta 3 balioa gutxi gora bera, egon beharko litzateke hemen. Bale? Hau baldin bada 0, bat, bi, 3 balioa gutxi gora bera hor. Bai, orduan, 0 eta 3 balioen artean, zeintzuk dira funtzio honek sortzen dituen eremu itxiak. Sortzen ditu bi eremu. Alde batetik, eremu hau, momentu bat, argoztuko dugu, bai? Eremu hau izango litzateke, x ardatzarekiko sortzen duen eremu itxi hori, 0. Eta, izango ikusiko dozu hau dala bi puntua, bai, ebaketa puntua danez, hau da bi puntua kalkulatuta daukagu. Eta gero, bitik 3ra, orduan hemen sortzen da beste eremu itxi bat, ze suposatzen da parabola honek jarraitu egiten duela gorantz, orduan hemen sortzen da beste eremu itxi bat. Vale? Orduan baditugu ja grafikoan adierazita kalkulatu behar ditugun bi eremuak. Orain grafikoan ikusten dugulako eta argi eta garbi ikusten dalako, hau ebaketa puntua dala. Bai? Eta ebaketa puntu honen balioa dala bi balioa. Baina jakingo ez bagenduan, edo grafiko aurrean izan barik, zelan egiten dau? Begira. Niri esaten didate, kalkulatu behar dudala, momentu bat, 0 eta 3 artean funtzio honen azalera. Orduan, integral mugatu bat egitera joan baino lehenago, bai, batan batek igual egiten duena, batek baino gehiago azterketan egin didana izan da 0 eta 3 artean funtzioaren integral mugatua. Hau errakuntza da, errakuntz bat da, zergaitik. Ez dugu konprobatu 0 eta 3ren artean ebaketa punturik dagoen. Hemen grafikoan, argi eta garbi ikusten da, ebaketa puntu bat daukagula. Bai? Grafiko aurrean izango ez bagenduan, orduan konprobatu beharko genduan analitikoki. Orduan, momentu bat, kenduko dut hau hemetik, eta hasiko gara berriro. Beraz, lehenengo eta behin, konprobatuko dugu, ia 0 eta 3 artean ebaketa punturik dagoen. Ebaketa puntuak kalkulatzeko, egingo duguna izango da, x berbiken lau berdin 0. X berbi berdin lau, beraz, ebaketa puntu bi daude funtzionetan eta horrek dira plus minus bi ebaketa puntuak. Minus bi eta plus bi. Minus bi deusestatuko dugu, ez dago kalkulatu behar dugun bi puntuen artean, ez dago, baina plus bi badago, beraz hemen kokatu behar dugu ebaketa puntu bat. Honek zer esan nahi du? Honek esan nahi du bi eremu ditugula. Alde batetik 0tik 2ra doan eremua eta beste alde batetik 2tik 3ra doan eremua. Ikusten duzuen bezala, hau bat dator grafikoan ikusten dugunarekin. Baina errepikatzen dut, egiten ari gara horrela, ze batzutan grafikoa izango dugu aurrean, baina beste batzutan ez. Orduan, kasu honetan grafikoa aurrean izango ez bagenduan, horrela egin beharko genduan. Lehenengo ebaketa puntuak atera, eta ebaketa punturen bat egongo balitz eskatzen diguten bi punturen artean kokatzen dugu. Eta orduan, 3 puntu ditugula, orduan bi eremu sortzen dira. Lau puntu izango bagenitu, orduan 3 eremu izango genduzan. Horrela da. Orduan, bi eremu ditugunez, kalkulatuko dugu lehenengo baten azalera, gero bestearen azalera, eta azkenean egingo duguna izango da biak gehitu. Hemen daukazue, bai? Lehenengo eremuaren azalera, bai? Orduan, eremu honen azalera. Izango litzateke integral mugatua 0tik 2ra, bai? 0tik 2ra. Orduan, egin behar duguna da, integral mugagabean ordezkatzen dugu 2, ordezkatzen dugu 0 eta bien arteko kenkete egiten dugu. Eta ikusiko dozu zelan ematen duen minus 16 eren, bai? Zergatik ematen du azalera hau minus 16 eren, hau da minusarekin, x ardatzaren azpian kokatuta dagoen eremu bat dalako. Orduan, bere azalera negatiboan ematen du, baina badakizuen azalera distantzia bezala eta beste hainbat ezaugarri bezala, ezin da negatiboa izan. Orduan, egiten duguna da, positibora pasatu, jartzen dugu horrela 16 eren, unitate karratu, eta listo. Hau, lehenengo eremuari dagokionez. Bigarren eremua doa 2tik 3ra, beraz, integral mugatua 2tik 3ra, integral mugagabean ordezkatzen dugu 3, ordezkatzen dugu 2, hemen ikusten duzuen bezala, eta honek ematen du 7 eren. Ikusten duzuen bezala honek ja positiboa ematen du eremu hau x ardatzaren gainean dagoelako.
Orduan, ja, ezagutzen ditugu bi, kasu honetan ja, parkatu, zuzenean jarri dezakegu hemen unitate karratu, positiboan dagoenez, hori da azalera. Orduan, orain egin behar duguna azalera totala kalkulatzeko da bi azalera hauek gehitu. Beraz, momentu bat, izango da 16 gehi 7 eta honek ematen du 23 unitate karratu. Hau izango litzateke azalera totala.